egin egunez bisita, tapoziguaz gure Rosario ondo dola ikusita. Presale ongi etorri, gabo jainkoa girela, egiarekin kumpli dezagun, bagera bezera. Naizta portalen bizi ditun, 30 inguru lagun, eskerrak lehioan dagon batek kaso pixkat iten digun. Presale ongi etorri, gabo jainkoa girela, egiarekin kumpli dezagun, bagera bezera. Bigarrenare atera zaigo, baina eman di jaurlata. Aritzen zunda badazpadare alde egin du presaka. Presale